Ongi etorri Leioati web telebistara. Azkenean iritsi da hainbeste espero zenuten eguna. Eta gaurko lehenengo saio honetan hitz egingo dugu euskararen egoerari buruz. Baina Uxue, zeitea hola? Zein nahi zer hola, ez ikusten ze gaztrera jasa idun. Osea, vamos, kriston gaztrera pila idu erorten gaur Leioan, ikusi. Bueno, ikusten dugunez, Bilbo alde hontan borraska izugarri badakau eta egun osoan zehar gaztelera hariko du baita hurrengo asteetan zehar ere. Dena den, Goierri alde hontatikan, antizikloi bat datorkigu euskara ekarriko duena Bizkaia osora, batez ere Bilbora. Ara bai dagokionez, ostarteak zabalduko dira egunean zehar, baina oraindikan laino oso beltzak egongo dira eta noizbenka gaztelera hariko du. Baita Nafarroa osoan zehar ere. Iparraldeko mikroklima horretan, gazteleran ordez frantsesa egingo du aste osoan zehar eta uholde arriskua ere badaukagu. Oin serio. Gure unibertsitatean ze egoera ustezu daukala euskerak? Euskaran egoera gure unibertsitatean? Tamalgarria. Tamalgarria baino guztiz. Jende gutxi kiteiteu eta gainea gaizki. Bakizu dagoela euskera plan bat euskeraren erabilera bultzatzeko? Bai? Plan horrek ez dakit ez asko balioko, ne? Eta ze esateu plan horrek? Bueno, nik azaldu beharrean ikusi hurrengo bideoa. Euskararen egoera hobetu nahian, Euskal Herriko Unibertsitateak 5 urteetako euskara plan bat jarri zuen martxan 2013 eta 2017 bitarteko ikasturteetarako. Eta zer dio plan honek? Hona hemen datu batzuk. 2013 eta 2017 urteen artean, EHUn matrikulatzen diren ikasleen erdia baino gehiagok ikasketak euskeraz egingo dituela espero du EHUk. Izan ere, 2012-2013 ikasturtean, ikasleen 48,07 euskaraz matrikulatu ziren. Hala ere, esanguratsua da, unibertsitatera sartzean euskaratik gaztelerazko ikasketara aldatzen diren ikasle kopurua. Alde oso handia dago, selektibitateko hautaprobak euskaraz egiten dituzten ikasleen eta euskaraz matrikulatzen diren ikasleen artean. Irakaslei dagokienez, irakasle elebidunak lehenesteko politika bat du zehaztu unibertsitateak. Horiek ugaritzeko helburuarekin. 2006an, lanpostuen zerrendako arduraldi osoko irakasleen 35,51 ziren elebidunak. Gaur egun aldiz, kopuru hori 47 igo da. Baina, irakasle elebidun hauen euskara maila ez dago zehaztuta. Eta ikaslek aitortzen dutenaren arabera, irakasleen euskara mailak ez du klaseak euskara zuzen eta duin batean jasotzeko eskubidea bermatzen. Euskaltegira nori ikastera bidali beharko genituzke hainbat eta hainbat irakasle. Eskaintzan diren ikasgaiei dagokienez, kredituen 80,80 euskaraz eskaintzen dira, eta gaztelaniaz 89,27. Gradu ondoko ikasketetan, kredituen 10% bakarrik eskaintzen da euskaraz. Euskaraz matrikulatuta dauden ikasle askok ezin dituzte ikasketak euskeraz egin. Hautatutako graduondoak ez baitu aukera hori ematen. EHUk euskararen bigarren plan gidaren arabera, 2013an graduondoko plan estrategikoa garatu behar zen unibertsitatean, euskerazko eskaintza sendotu eta handitzeko. Hauek dira irakas eskaintzari dagozkion zenbait helburu. 1. Enborreko eta nahitaezko kreditu guztiak euskeraz eskaintzea, eta gradu ondokoen amaierako lana euskeraz egin ahal izatea bermatzea. 2. Euskarazko eskaintza gradu ondokoetara ere zabaltzen hastea. Bai hizkuntza nagusia euskara izango duten gradu ondoko berriak sortuz, bai egun jadanik eskaintzen diren gradu ondokoetan irakasgai batzuk euskaraz ere eskainiz. 3. Ikasleen eta eskubide linguistiko eta komunikatiboa bermatzea. Plan honen argibideak honakoak dira. 1. Unibertsitate elebiduna izateko, administrazioa eta zerbitzuetako langileek ere bi hizkuntzetan aritzeko gai izan behar dute. Ez da argi geratzen baina, gaitasun hori erabiltzeko gai diren eta hala egiten duten. 2.
EHUko ahozko harreman ofizialetan ere, teorian, euskarari ematen zaio lehentasuna. EHUren harreman ofizialetan ematen den hizkuntzaren erabilerako jarraibide eta irizpideen arabera, hasierako agurra, bai telefonoz, bai aurrez aurre, beti euskaraz izango da. Eta elkarrizketa erabiltzaileak aukeratzen duen hizkuntzan garatuko da. Langileek ezingo diote eskatu erabiltzaileari hizkuntza batean edo bestean aritzeko. Eta behar bada, lankide bati eskatu beharko diote laguntza, eskubide hori bermatzeko. 3. Unibertsitateak ikastegi edo zerbitzuren batek antolatutako ekitaldietan, ate irekiak, zientziaren astea, unibertsitate orientaziorako azokak, euskarak gaitasun egokiko pertsonak aukeratuko ditu. Hala ere, plan berberak adierazten du esatari euskalduna ez izatea gerta litekeela. Kasu horretan, euskararen presentzia bermatzeko, jarraibide hauek proposatzen dutena da, hasierako eta amaierako agurrak gutxienez euskaraz izatea. Hau guztia jakinda, unibertsitatean ere, egunero euskara arazo eta oztoporik gabe erabiltzeko lanean jarraitu behar dela argi ikusten da. Euskal Herriko Unibertsitatean ikasketa guztiak euskaraz egitea lehenbailen bermatu beharra dago. Eta hutsuneak betetzeko irtenbideak praktikara eraman. Planak ez dakite ze askoako balioko egia esan. Dakitena da, egoera hau oso txarra dela, eta hau aldatu inbarra du. Eta ikasleek ez dute zer esaten? Bai, neska, 3 fakultate desberdinetako ekintzaileekin egon geha hitz egiten, eta begeraz esan diguten. Ni Aitor naiz, hemen nabil Gekaztako fakultatean ikasten soziologia, eta bainago fakultatean bertan aurten sortuan euskara taldeko kide bezala. Taldeak taupizen hau, eta oantxe sortu da lehenengo trimestre honetan sortu da, eta orduan pixkat horrekin lanian. Gu Sara eta Jone gara, medikuntzako ikasleak gara, eta medikuntza asanbladaren parte be bai. Gu Aitor da Mikel gara, eta Zientzia eta Teknologia Fakultateko Alagala taldetio gatoz. 3. mailan hasten da lehenengo gatazka edo hizkuntzen ez da, ja hautazkoa sartitugunean, eta hor bai hasten da lehenengo hor ikustea zuzenki, ez ditugula ikasi ditugun ikasgaiak euskaraz ikasi. Batetik edo taldea ez dalako osatzen, edo bestetik ez dalako ez aukerik ematen. Lagunartean batzuk juntatze ginen eta kontuatu ginen gure fakultadian zegoen euskararen presentzia bastante eskasa zala, gutxinez nahiko genukenekin konparatuta bastante flojoa zala. Urtean eta aurten udaran inditu jardunaldi batzuk, eta jardunaldi horietan proposatu zen hori, ez? Euskeran jarduna izan barzala zerbait potentea, ez euskera beti bezala, ez? Euskeran alde emar da borroka, ez baizik, eta emarzala plan bat, puntu batzuekin, eta minimo batzuk eskartzen, eta zerbait oso potentea. Orduan, proposatu zen euskera plan bat egitea, ez? Aurten taupen landu nahi dugu gai bat, eta lantzen hasi gehan gai bat, ezta? Eta aurre lanketaiken gabe eta ikusteakin bakarrikan ikusi dezakegu, baietz. Karrera euskaraz ikasteko aukera dakaula, euskaraz gabe matrikulatuta, patatin. Negro horren barrun ere, edukitara jotze dugunean edo lehenengo irakurgaira, guk azkenean gure karreran pilo bat irakurtzen dugu. Eta irakurgai pilo bat ematezkigu eta esan da. Eta irakurgai hori guztik izatea gazteleraz normalean, ez baldin badia irakasleak behaiek idatztako artikulu edo liburuak, testu liburuak. Eta behin taldea sortu den dula eta arazo horri aurre itxiko genituen ekintza desberdinek bai ikasle mailan euskara gehiago ibiltzeko eta akademikok ere euskarak presentzia gehiago izateko. Ikusi izan zelan lehenengo arazoa edo, sorgin gurpil horren barruan zan mirra zelan erderaz dauen, jendeak bildurra hartzen dutzo euskaraz matrikulatzeari, eta orduan esaten du, mirra erderaz badauz, etarako matrikulatuko naz euskaraz, ikasiko euskeraz, gero ikasi behar badut berriro dana erderaz, mirra ateratzeko, ez? Eta orduan, euskaraz ikasi dabenak, ekin dabenak selektibidadea euskaraz, igual direla pilo bat, gero euskeran matrikulatzera medikuntzara sartzen direnean, dira 140 edo gitxiago, ez? Orduan hor ikusten da, ikasleak ez direla matrikulatzen, eta ikasle matrikulazio falta horregaz ez dago irakaslerik aldi berean, eta orduan ez badago demandarik, zertarako daukiko dugu irakasle kopuru bat euskeraz ematen, oso gitxi badiren euskeraz emango deurienak, ez? Eta orduan, ez badauen euskeraz emango duen irakaslerik, ezin dugu amaitu karrera euskaraz, eta azkenan helburu moduan, baina mirrori ikusten dan erderaz dana, inoiz ez da euskaratuko. Eta orduan, gurpil hori beti egongo da horrez, eta horren arira bai ikusi izan, beharrezkoa zala zoz erritea, moztu behar zala
zirkulo horregaz, eta bestela dana jarraitzen zauela holan. Garrantzitsuna, instituzionaletikan, esan dugunez, edukiak eta ikurgaiak ezakitze, azkenean justo nire kasuan, ni gaztelera badakit, ondo ulertzet eta dominatzet, eta orduan berez gaztelerazko testu batekin, ale bizi. Kontua, ber naheten bizi gaztelerazko testu horiek irakurtzen, edo naheten egiten euskeraz dagoen eduki bat irakurri. Ez da hor dago azkenean koxka hoi. Eta orduan, lehenengo ekintza holan bisualena edo izan zen manifa, Euskaran aldeko manifa. Batu ginen eragile desberdinak, zuzenbideko ikasleak bai, behaiek arazo berdina dutela euskara plan horren barruan, eta dekanutzari minimo batzuk edo eskakizun minimo batzuk eraman genizkion, Eta hor izan zen pixkat euskarako errektore ordearen ekintza edo laguntza horren hasiera puntu hori izan zen, Eta gero bestela, fakultateko eguneroko bizitzan ikustana, jendean ez dago matrikulatuta euskaraz, ez zula etziten euskaraz. Eta gen genuen baita inkesta bat ikusteko ze eskaintzen zen euskaraz gure fakultaten. Eta jaso genitxun datuk nahiko kezkagarrik izan ziren, ze lehenengo aurreneko 3 mailatan gehiena euskaraz ematen baldin bare, azkeneko mailatan hautazkok euskaraz oso hautazko gutxi eskaintzen dira. Orduan lana gakoa izango zen edo, hartzea kontzientzi bat eta hartzea gogo bat kontzientzia baino gehiago, euskaraz bizitzeko, euskaraz hitz egiteko eta euskara erabiltzeko. Eta are gehiago ikusi genuen ikasletaz aparte, irakaslego handi bat bai interesatuta dagoela, ze dekanotzaren pasibidadean aurrean ikusten daurila eurek badekiela borroka honetan jardun klabe bat, eta eurek bai badirela parte. Eta aparte, euskara hizkuntza gutxitu bat danez, eta gu behintzat diglosi egoera batian bizi gara, eta hizkuntza gutxitu bat danez, betire ezer egiten ez badeu, betire gertatuko dana izango da, jungo da euskaran kontra. Eta orduan betire egon behar da norbait, hor burruka egiten da pixka bat euskara hil ez dedin, euskaran erabilera erori ez dedin, norbait beti hon behar dula burrukatzen, pixkat zirikatzen, pixkat hori sugarroi bizik mantentzeko ez da. 1, 2, 1, 2, 3, 4. UPV da, euskal trola, uniak kartzela da, euskera preso dago, pipiribiri. Uxue, guatzen serio jartzea eta jarraitzen Vale. A ber, ekipo teknikoa jarri zuen tokitan. Zuek jarri zuen tokitan. Lotxik ez. Ai, hau fundamentua. Badakizu laizter, herri unibertsitatea dakaula? Egia, jate joka dago, Irrikitan naho ja martxoak 14 iristeko. Baita ni ere, jardunaldiak, hitzaldiak, tailerrak denetik egongo da. 3 egunetan urte osa baino gehi ikasten dugu. Guztiz ados. Ze ez dakit nork aukeratzen dituen, baino dauzkagun irakasle batzuk. Hoi aipatzen duzula, ikusi bideo eta lortuko duzu hobeto. Arratsaldeon guztioi. Dakizuen bezala, gaur hemen aurkitzen gara EHUn irakasle gisa sartzeko hautaproba bat egiteko. Ezer baino lehen, zuen burua aurkeztu ezazue, daukazuen esperientzia profesionala eta bete nahi duzuen dozentzia. Ondo iruditzen bazaizue, hasi egingo gara. Ados? Maricruz González Anderea, pausu bat aurrera, mesedez? Bai, hola. Niri gustatzen zait, ikasleak edukatzea, etorkizunean, kompetenteak izateko. Kompetenteak esan duzu, Ongi. Bai, respetoa eta disiplina. Inponitzen dut ikaslei. Horrela, dozilagoak bihurtzen dira. Gustatzen zait, jarrera baikorra. Balore egokiak direla iruditzen zait, jauna. Urrengoa, mesedez, Aintzane Garmendia Anderea, nundi zatozu? Ni asko jarra naiz eta beti herri mugimentutako dinamikatan parte hartu izan dut. Eta uste nik ikixetan horiana konpartitzeko unibertsitate lekoa proposa dela hortako. Ez esan, kalea eta unibertsitatearen arteko batasunean sinisten duzu beraz, Bai. Jurrun azkante hauei eskua eman eta beso guztia hartzen dizute. Nirekin jai. Uniongi, interesgarria. Urrengoaren txanda, mesedez.
Mati Nurrutia jauna, pausu bat aurrera eta aurkeztu zure burua, mesedez? Arratsaldeon. Urruñatik heldu naiz, eta politika zientzietako doktoregotza eskolatu dut, bauen, gula guki. Eta espeski, EHUn irakatsi nahi duke, iruditzen zaidalako gradu hori ez dela behar bezala baloratzen Ego Euskal Herrian. Beraz, ikuspegi kritikoa daukazu unibertsitateko metodologiaren gainean, ezta? Ongi. Ni hartzen da, tipo jantzia esarela, ala jaina. Gabatxito ni ulertzen zaion apurra, arrokeriak besterik ez dira. Ondo, hurrengoa, mesedez. Edurne Gartzez, Anderea, oso bat aurrera. Haupa, ni naiz, Tafaiakoa. Eta hori, ingeniaritza irakaslea naiz. Eta nupen euskaraz irakatsi izin dudanez, gustatuko litzaidake hemen irakasle izatea. Izan ere, Nafarroako Unibertsitatean euskaraz irakasteko mugak oso handiak dira. Eta horregaitik etorri zara EHUra? Euskararekiko atxikimendu sendoa erakusten duzu, bai? Bai, uste dut. Etorkizunean, Nafarroan ere irakasle izango naizela euskaraz. Agus. Bujuka behinean mokridutak Zaitezta astoratu mesedez, Nabarrika eta Gabatxo hauek ez aldira sekula ametxe egiteaz aspertuko. Bueno, sorte opa dizuet, zuen ametxen egika eritzean. Ados, hurrengoaren txanda da. Soraya Rodríguez, pausu bat aurrera mesedez. Kaixo, ni orain arte bankuan aritu naiz lanean, baina uste dut daukadan esperientziari begiratuta, ekonomiako irakaslea izatea egokia izango litzateke. Eta zein da konkretuki zure ezagutza profesionala? Baina, zuk ez izan hori galdetzea ere, zurekin aritu naiz lanean. BBK-an aritu naiz, aparte EHUrekin ere instituzioekin aritu naiz lanean, eta bereekin akordio berritzaileak sinatu ditut. Ondo, gutako bat gehiago zarela esan beharrik ez dago. Azkenik, zure aurkezpena falta zaigu, Aizea Gabikago gehaskoa, okertu ez ba naiz. Aurrera, esedez. Kaixo. Ni oindala gitxi graduauna soziologian, eta nik ustut nik nire bizipenengatik jasoten esperientzixiaz egokixi izango litzakela, gizartin botere harremanak zelan gauzatzen dizen azaltzi. Eta zeintzuk dira esperientzia horiek jakin baditeke? 5 urtez preso gona, eta preso gona zen bitxartin, ikuspuntu ezberdine jaso izeot gizataldien izari buruz. Ikuspegia, berazgarria erantziko diozu dozentziari dudari gabe. Ados. Preso hoiak onartu behar alditut oraindik ere, hau izan da dena, mila esker guztioi, eta izango duzu erabakien berri. Ondo izan, eta ondo segi. Vale, listo. Apa, gaixo, ondo, bai, ikusi dut, eta oso ondo. Perfecto, segurazki kontratatuta, laizter, Bai, bio gaina. Bai, ondo. ¿Han estado contentos? Eso es todo, amigos. ¿Quién teme al lobo feroz? Al lobo. ¿Quién teme al lobo feroz? ¿Quién teme al lobo feroz? Al lobo. ¿Quién teme al lobo feroz? Hau txerriko harria. Ja bukatzen nahi gea eta hurrengo asterako albiste bat eman nahi dizuegu. Hori da, lehiatiken jarraipen berezia egingo diegu herri uniari. Besterik gabe, mila esker horregontza eretenoi, eta hurrengo arte, agur! Agur!